gauez lana egitea zer den ongi dakien beste lagun bati, esango diogu etortzeko. Javierrek 22 urte daramatza gasolindegietan lanean, gauez lan egitea ere egokitu izan zaio eta egokitzen zaio. Lanean gauza gogorrak eta ederrak ere gertatu zaizkio politxasuak. Adibidez, gasolindegian ezagutu zuen gaur egun bere emaztea zena. Gurekin da Javier Caballero. Apa, Javier. Iepa, ongi etorri. Aizu, zuek ezagutzen alduzu elkar, ez zagut oso urrutikoak eta? Bai, zu joaten zara Javierren gasolindegira? Ez, gasolindegira ez, baina nola ondokoaga nortatik ezagutzen. Hori da, horrela ezagutzen duzu. Herrik daude ondoan, bai. Ederki. Javier, zuk 7 urte daramatzazu Tolosa eta Alegi arteko gasolindegian, uneotan lanean, zer moduz gauetan? Nik gauetan gustatzen naiz, nik gustatzen zait, gaue gustatzen zait. Bai? Bai, arratsalde baino nahi joet. Bai, horre, 3 txanda izaten dira ezta, goizekoa, arratsaldekoa eta gauekoa. Bai. Zuk zein nahiago? A ber, hobena da goizekoa. Goizekoa hoberena, baina aukeran arratsaldekoa etortzen zitenen ja, ordu bitatik 10 egiten luze, eta gaueko hobea. Bai? Goizekoa, gauekoa. Bai, ze arratsaldekoa daukazunean esnatu eta lana daukazu buruan, ez da? Bai, oso goiz jekitzen zea, eta eskezpazea oso goiz jekitzen. Ja goizea junitzen zaizu, eta amaiketan jekitzen bali mazea, ez baino nola, nik oso logu txinta oitutan ahoiten, eta, kunditzen dit zehotze goizeo, baino saio gotea goiza. Eta, Javier, gaueko txanda tokatzen zaizunean, etxera iritsi eta zer egiten duzu? Gosalduta hoera, edo... Bai, zehotze jaten dut, frigorifika juten nahi, zaber nemaztek zertakin utzita, gauen sobratu dut zaiona, eta lo que sea, jan, eta venga, lotor. Eta hoera? Hoera, bai. Eta esnatu gutxi gora bera ze ordutan? 6 alde sartzen naiz, eta 12 erditan ja nahiko loin da. Nahiko loin da? Bai, 12 erditan, bai. Ez duzulo asko egiten orduan, ez da? Logo bezke gorputzik jarrita buket baita ere, ja 5 ordukin jarrita nau beti, 5 ordu iten malen behitut segidan, 6 ordu, ja da, eta 7 iten malen behitut da, algo pasa. Eta egunez, gauez lan eta egunez lo egin, kanpoan zaratak ere izango dira, horrek ez dizu arazorik sortzen? Logo bezke ere txikik dauke bentaja, areso dauke bentaja, por ejemplo, azkenen, ez da hola motor soinuik, autobus soinua, butanera dela, butanera jutea, bai. Baina, ez, nahiko isiltasune. Gaina dauke, kuriosoa dauket, etxeatzen, etxeatzen, dauket belatze hundi bat, eta aresoko bi aitasemek, aluztiza, baina aitasemek, ematei dekorentzik bat izkidaina, behorrak botan zizkiete askotan. Eta gezurra badide, behorran zintzarrikin, neoten ez, da una gozada, bai. Lasaitu egiten zaitu. Sarentzealo, eta nahi lasaitu egiten hau. Igual beste asko molestaten goie, nahi lasaitu egiten hau. Behorran zintzarrik gaitzitut, eta... Oso ondo ikusten. Olako, sehaska kanta bat baliz bezala, ez da? Bai, bai. Artzintzea, eta... Bai, oso gusto, bai. Batzuk ardiak kontatzen ditugu, eta beste batzuk behorrak. Behorra zintzarrik. Lo egiteko. Aurreko, orain 7 urte daramatzazu gasolindegi honetan, aurreko beste batean, 15 urte. Bai, 15 urte, bai. Bilabonan zen ura, ez da? Bai, bilabonan. Ze aldatu da leku batetik bestera? Aldatu, bitan, lokapazke bi surti horretan gehiena lan egiten duna da kamioakin. Kamioakin asko egiten duna, kotxe txikikin, bai, baina gehiena kamionakin. Eta aldatu, lana gehiore, bai, eta gero gasolineran konzeptua behar aldatu inda asko. Lehen azkenen, oin dela 20 urte, azkenen, zen gasolina, ura, eta txokolatek, eta poko mas. Oin dauzkezu berriz ja, oin denetatik egiten dugu. Ja, gasolina kasi zenuke sekundario ez, baina, denetatik ja, osteleriko negozio txikia da zela da, ja. Javier, zuk oroitzen duzu lehen da biziko gaua lanean? Han bakarrik gelditu zinena? Bai, hua zan, ostras, gauetik jatu nintzen bakarrik. Bakarrik geldituko zara, ez da? Bakarrik, ja nagusik nire enkargatuk esan ziren, ja, tokatzen zizu bakarrik ja astea, eta, ja, decidido. Eta, nire gauiko okerrena, porque kasualidadea, kriston lanpile sortu zen, kamioiakin, kobroko 2 makinak blokeatu intzien, nola desblokeatu eznakin, ja nazional bata izten aizitzaien karrila, kamionak denak filan,
han ez zuen ezer garrankatzen, eta patata zentzezula, bu, da guen zein berdit, eta, tierra tragame, eta, nola baina, eten itzen. Eta zuk atera behar duzu hortik, ez da? Bai, han ez da inor. Bagarri neon, eta benga, ala deriba, esaten, hau nirea da, eta nola baina moldatu behar dut, eta bai. Zaila. Bai, izan duzen una superviventzia, pura eduta. Eta kamioilariek gainera litro asko berri izaten dituzte, lan handiak dira, ezta? Kamioi baten deposito batetzea. Bai, Mediterraneotik etortzen zazkion frigorifikoak, bat dauzte 5 o 6 enpresa fuerte, etortzeienak, eta oso gutxik etortzen bali badie, pues atartzen juzte 1.500 litro, aldiko 1.300 litro, hartzen juzte bai. Eta, bai, asko behar du. Baina autonomoai daukeun subida hauekin da, autonomoai da autonomantzako da, heldua oso asunto zaila heldua, porque gasoilegio eta gora hodie, eta kamiona patzen nahi die igual, eta, karo, aparte, gizten gaztuk, eta autonomo asko idea ja bera gesten. Porque gaztukin ezin du... Bai, gora doala konturatuta gaude, bai, konturatuta gaude. Bai. Javier, zer ikusten da gasolindegi batetik gauean? Bueno, gauze kuriosoa da. A ber, askotan psikologo lanak iruditu zeitin izan ditutela, porque guain igual ja atek itxita oten geha, ja segurtasunatik eta atek itxita oten geha, ja ez dauk ikitzik eta. Baina lehen oain dela 20 urtean esan zen, azkenen nik ez duen izten batek gauetan. Dena irikita gelditzen zen, eta panauken amezketako soltero bat, seguren ez etaztuko, eta arek gauetan loiteko kristen problema izaten zuen. Eta ikentzun, gauero, bazakin nire kalendarioa, eta gauero, 11etan etortzen zizaien gasolinera, nire ondoan eseitzen zen, bero seila bat zauken, ja seila berea zauken, eta periodikoa etorri arte, goizeko lau eta arte nire ondoan egoten zen. Konpainia egiten zitzen? Bai, 11etatik, goizeko lau eta nire ondoan egoten zen. Kontuak esan eta esan. Kontuak esan, eta esaten ojo, eta gero, gizona juten zen, ja, oan jalotan niek. Nekatuta, ez da? Periodiko atoriek eta jalotan niek, eta gero esaten zinu, koño, pues bida, gizona iraundu dela maio, pues... Arkurrungo gunean esnatzeko presarik etzuen izango, hori anekdota politia, Javier, gauza gogorrak ikustea ere tokatu zaizu. Bai. Marokotik zetorren kamioiaren adibidez. Bai, 22 urteotan bai. Marokotik etorri zen asalde baten, agostu baten zen gaina sargori zeon, Kristien Egoldi beroa zeon, eta etorri zen kamioilari bat, esan ez, ertzainei hotxeiteko, porque prezintoa hautsi nahi zutela, ikusten karga nola ezi joan, porque prezintoa haustik ez daukea, beak. Ordu, ertzainak etorri ziren, prezintoa hautsi zuen, eta atekik izituenen, lau marroki diteko hilda zaudu ziren, eta oso asunto txarra izan duzen, oso gorra. Boatzen ez gaina gau hartan afaltzea junitzen etxea, eta nire amak jarri zin afari aurren, da esan ama ez dago eta faltzeko goi, porque handik nauken etortzen ziren usai etortzen ziren, eta desastre. Izan duzen nire eta paik, 22 urteotan rekorde gorren hau izan du. Bai, horrelakoa gero, urrengo gauetan eta ere etorriko zaizkizu gogora, ez da? Bai, egun batzutan, oso guazen oso gorra izan zen. Bai, nik bai aitzezula telebizioan aitzezu, harrapatu izkiozte hemen, harrapatu izkioztean, baina, geozuk ikustezu, ostras, impactatu ikeu. Istripuak ere bai, ez da? Baitare, istripuak bai, ziklista bate harrapatu zeben, gure gasolinen sarreran, kamioi batek harrapatu zuen, hartu zuen hemendikan, eta arrastan ekarri zuen, eta, kasualidadez, gure surtioaren gelditu zen gasoile botatzen, eta gorputzan botazun. Orduan, psikologiko bi egoz bintzat, markatu ikizek. Aurrera, bai behar. Gauza bitxiak ere bai, Javier? Bai, Ze gaueze batzuk eskutuko gauzak egina izate dituzte, ala? Izan duzen hor, bilagonan ondu nintzenen, gure gasolineran gainen zeon baserri bat. Baserri bat zeon, da bian nahi bizizienan, bian nahi soltero bizizien. Eta guk dauzkeu, kamarak dauzkeu, eta telebiziotik ikusten dugu, kanpoa kontrolatik egin dugu, ezta? Eta ikusten dugu, ilun betan, seitardik alde ezingo ziren, ondik argitzeko zen, eta ikusten dugu, gasolina deskargatzeko bokan ondoan, han bilon makurtuta.
Baina esaten, dios, nahazten, gasoila, nahi gasoila gustutzen nola, eta isil-isilik atenitzen atzeko atetik, behata jo nintzen, eta ekosin lurren arkume bat hilda, eta haizet manometroa, erroeda puztatzeko, haizea kotxek eta haizetzeko manometroa. Eta kao, nik lehenik umetan ikusi nun, arkume hiltzen danen, numak asko ez deten denitzen, baina, bueno, arkume hiltzen danen, larrutzeko iten da puztu arkumea. Eta ikentze, atzeko hankatik zulo bat iken zaio, makiltxoa sartzen du, eta gero haizea eman behiozu, ez da? Hoi, aritzen behak egobekio esplikatu duke. Bai, haizea eman behiozu puztutzeko, eta gero hobekio larrutzea. Azala eta haragia askatu egiten dira. Bai, manera batea, hobekio haizeo larrutzeko. Da, karo, nik joan nintzen da, vigilatzen jain nintzen, batek beste izate, emaiok, eta emaiok, karo, zen, haizen manometroa, sartu zion arkume jankatik, eta bestek mas da menos, masei eman zion, tope, karo, masei eman zion, arkumea, furten erten, bueno, parrez, osea, bai, osea, askotan, karo, zutik, osea, ziztu gai beharren kosta ikea, eta hain esan zuena, como, sistema kategorikoa, sartu tugu amendikan, da beste emaiok, nerten, mantzio, arkumea, bueno, eta zeitzat, eta eski hau de manera xena, eta hola, eta jo, Ba, kisten parren ditu, bai. Bueno, gehiago etzien etorri, ez da? Ure izan zen. Bueno, gero tarteka etortzen ziren, hola, bai. Baina alkuberi gabe. Bai, oso jatorra ziren, bai. Aizu, Javier, gauza politxen artean, politxena, zure emaztea, gasolindegian ezagutu zenuen? Bai, ezagutu nuen, bai. Nola izan zen hori? Ba, gasoili etortzea, etorri zen. Kotxea etorri zen, da... Superra eskatu zizun? Superra eskatu zizun? Edo diesela, edo? Ez, esatzen, askotan etortzen zen, bezeroa zen, eta etortzen zen, eta bai, da holaxe sortatu zen, bai. Eta gero handik, seginen, da bai, oantxe, ja, bai. 2010 ezkondu ninen, ezkondu ninen, ja, guztitxo batzuk ditu. 12 urte. Hori politxa da. Bai, bodazde, ez dakigu, bodazde. Bakarren batek zure ogibideagatik zerbait txarra esaten badizu, zuk hori alde daukazu beti. Bai. Beti alde. Aizu, Arantxa, bezeroekin zerri buruz hitz egiten da? Boa, denetiken. Neri ere bai psikologo lanak ia tokatzen zait batzutan, Bai, segun ze goratan dagoan bakoitze, batzuk medikutara eramatea tokatzen zaitenen, segun nola iztean, berein egoera kaitzea tokatzen zait. Gauekoa diferentea da, gaztekin eta zoazenen... Horren elkarrizketa oso interesgarriak ematen dira, ez da? Oso, bai. Horrentzutea izango da honena, ez da zer esaten duten. Eta zuretzat, Javier, zure kasuan, elkarrizketa horiek nolakoak izaten dira? Bueno, denetati dau. Denetati dau, bai, generalen gehien bat ibiltzen ez kajan, eta servitzen, bai. Batzutan kajan, besten servitzen, da servitzen nahi zenen, oso poliki da, porque etortzen zaizuz baserritarrak, sopreto baserritarrak zaizu, eta betiko tema izatea, ez da? Botatzen nahi zen garaien, bai, gaur igualdi honateik, eta bat eta beste, eta tempora gora, tempora bera, eta saltza, pistan saltza jartzea, bai. Eta hor badago baserritar bat, etortzea eta egunero etortzen zaiu, eta hola xepein kondutan, esan nion, urtarrila izateko, ze igualdi eta zion, esan nion, hau ez da normala, esan nion, eta esan zian, bida gauz bat esan goit, esan zian. Ik ona dana, ez behitu, ona dana ik hartu, porque txarra dana nahi gabe hartu imerkuek, orduan ik aprobetxatu. Eta prezioi buruz hitz egingo duzu orain azken aldian batez ere, kejatuko zaizu jendea? Bai, eta bagarren batek esan, baina zea izeate, baina zuek ze pentsatzen zuen bizitaz, hola behar dara kontu, eta baina barkatu nik ez ditutela jotzen, eta bai, dena berdire esango, eta nazte, venga, eta bai, bakarren batek beste hola. Bai, baina jotza asko jotzen. Bueno, gasolindegietako elkarrizketatxoak.